Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Matxulo batetik gau batean iesi, xagu txiki polik bat duenik ikusi, zijoan bizkorki. Salto eta brinkoka, zebilela aleiki, kaktu batek heldu zuen bere atzaparrarekin, ezin ies egin. Hor matxulo batetik gau batean iesi, xagu txiki polik bat nuenik ikusi, zijoan bizkorki. Katuan bikotea zen guztiz aserretu, xagua akabatzea zitzaion bururatu, eta etzak altxatu. Hor matxulo batetik gau batean iesi, xagu txiki polik bat nuenik ikusi, zijoan bizkorki. Istan tortaz xagua zen ondo baliatu, amen Jesus batean lasterka abiatu, ta hor matxuloan sartu. Hor matxulo batetik gau batean iesi, xagu txiki polik bat nuenik ikusi, zijoan bizkorki. Kaskagorri pirataren bizarrak ez dut tutik ere ikusten. Ai. Nire orkatila bihurritu egin dut. Baina, ze demontre da hau? Nork jarri du jarleku hortera hau hemen erdian? Zuetako bat izan da, ez da? Zuetako... Ai! Geltoki txusi honetako argiak piztu behar ditut. Ze bestela ezin dut lanik egin. Ez eta ez. Nik ez ditut zure belarritako berriak hartu, Aurora. Ez? Eta nork hartu ditu orduan, Auskalo, galdu egingo zenituen agian. Edo kerra oraindik. Belarritako horiek ez dira existitu ere egiten. Baina nola esan dezakezu hori? Nire amamako paritu dizkit. Haiene, galdu egin direla jakiten duenean, sekulako disgustu hartuko du. Merkadilloan erositakoak ziren. Urrezko belarritakoak dira, Kaikua. Eta zuzara, geltokiko pasabide eta gela guztietan ibiltzen den bakarra. Eta zu? Zer esan nahi duzu? Nik neure belarritako lapurtu ditudala. Agian bai, kleptomania esaten zaio horri. Hori txolakeria galanta da. Gauza raro hauak entzunda nago. Ez niri adarrik jo, Ekarri oraintxe bertan belarritakoak, beste latxanoa konfiskatuko dizut. Ez da bidezkoa, ezin didazu hori egin. Ni naiz tren geltoki honetako nagusia. 1, 2 eta 3. Kaixo! Ai! Iepa lagunak! Hemen kontu serioa daukagu, Hau serioa da, Aixo Maitane!
zuzera geltoki honetako nagusia mandamasa zuzendari horrokorra eta barezta, Hala uste dut, bai? Bai, ba protesta egin behar dizute, Ba, egize, dire, Mozambikeko pinpilin pausa exotikoen bilduma desagertu entzait. Baitane? Ire otarteko ere desagertu du? Eta nire koloretako galtzerdiak non dira, Zulatuta daude, baina oso dotoreak dira, Eta... zer gehiago niri gauza asko esartzen baizaizkit, Letrari gabeko liburu presosoa ere, desagertuta. Non sartu duzu, mademoiselle Lapurtelle? Ba, konfiskatu egingo zituen, nire txanoarekin egin duen moduan. Ixo! Nik ez ditut zuen gauzak hartu. Eta gainera, niri ere urrezko belarritako batzuk falta zaizkit. Ma, misterio hau bere ala argitu beharra du, Ze misterio, baborio, ze misterio izango da. Aire kasko handi horretan, bizi inteligenterik baote dagon. Melontzio! Aizu. Hemen, argi dagoena gauza bada. Gaur hemen, trikitraka trikitronen, lapurretan egin digute, eta gu ez gera izan. Ba, ni ere, Ma, ba gu ez bagara izan. Eta Maitan ere ez, orduan... Ez begiratu niri, nien ez aikilea. Aizue, zer egingo dugu orain, Gauza gehiagin hasten ari dira. Amai, alala, segi zure zelatan egitara, esaltzara ma hemengo nagusia, Bestela Felipe bera ere lapurtuko digute, dan altxatuko digute. Aizu. Ara, adiskideok, tentua hondiz ibili beharra dugu. Auskalo, agian lapur hori hemen dago, guri begira. Hauetako bat! Wow! Kopenas guri begira! Arrabatuta, duta, txikitungo diate, atorna, ator! Lasai, txiribitonek arrazoi edu. Ara, honena lasai egote izango da, disimulatu egin. Begira. Egingo dugu, zergatik ez dugu egiten, beti egiten ditugun gauza normalak. Disimulan jo. Adibidez. Mirri, zergatik ez dugu kantu bat kantatzen. Zer iruditzen, Mirri? Jopinas txibi! Lapur bat hemen nagoela eta abesti bat egitea pentsatzen. Disimulatu, Mirri! Disimulatu, txirbiton! Tira, orain denok elkarrekin kantatu egingo dugu. Eta bestela, tren hartu eta ospa egin. Autobusa, ez babolio, barrebusa! Bizkaira etorri gara, Barrebusea, txelan dagoz bizkaitarrak, ederto gagoz, Arabara heldu gara, Barrebusea, txelan dirara bakarrak, gustura gaude. Babarrebusean, batetik bestera, Euskal Herrian, Gipuzkoara jatu gera, Barrebusean, txermodoz gipuzkoarrak, oso ondo gaude. Lapurdirat heldu gare, Barrebusean, nola dira lapurtarrak, arruntongi gare. Babarre busean, babarre busean, babarre busean, batetik bestera, Euskal Herrian.
Kaixo, arma kuadrilla. Orain ederki ikusten zaituztet, Gauza asko ekarri dituzu etxetik, txamponak, goxokiak, kromoak ekarri dituzue? Ba, poltsikoan daukazuen guztiak kenduko dizuet. Geltokiak garbi ustera etorri naiz. Adibidez, hemen dauzkat, txirriren galtzerdiak. Hau, txiribitonen otartekoa. Hau, mirriren zapaburu bilduma. Naskagarria, ez da? Ixo, urrezko belarritako batzuk ere harrapatu ditut. Eta gantzontzilo dotore batzuk. Oi, gantzontzilo hauek nireak dira eta... Zer, olentzero ematen dut, ezta? Sakua beteta? Baina oraindik lantxo bat egitea falta zait. Pepitxo galtzaundi horri, txilibitua lapurtuko diot. Ta orduan Felipe trena nire esku egongo da. Eta nor izango da geltoki honetako nagusia? Nor izango da jaunda jabe? Kakusai! Gora Kakusai! Eta nire kontatuko duzue! Gora Kakusai! Sentitzen dut bobo, baina xakean irabazteko oso pertsona argi eta azkarra izan behar da. Kaixo lagunok, arratsaldeon. Babitu gaur, bobo eta biok, xake partida bat jolasten ari gara. Ase jipoia emango diodan. Ikusiko duzue. Bai, bobo, xake ngate. Hori, xake ngate. Xake mate? Elbi! Orain ezin dut, Pepito, oso lanpetuta nago, Geltokira, pakete bat eta liburu bat iritsi dira. Zuretza dira? Utzi hemen, gero begiratukot, Gero gai! Elbi, oso urrudi dira, toz. Txinatik! Txina? Gagol? Txina, bai? Gagol? Ez, Txina. Gagol, gihartagur. Ixo mesedez, Bueno, ni banoa, Hemen utzik duzut paketa eta liburua. Bai, baina... Zer? Xake mate! Bobok irabaz egin dizu! Txiripa pakete bat eta liburu bat, begira, Txinatik. Doministikus. Ez garbitu hemen, kontxo. Katarroa. Begira. Liburu hori oso zarra dirudi. Fumantxuren poltsa magikoa. Argibideak. Badaki zer den hori. Poltsa magikoa. Poltsa magikoa. Begira. Poltsa magika hori, magu txinatarrek erabailtzen zuten gauzak agertzeko eta desagertzeko, adibidez, txampoiak, zapillak, egazkinak, itxasontziak, ze esaten izea, hori hemen ez dira sartzen, eta gira fumantxurena zen. Zuk badakizu nor izan zen fumantxu? Fumantxu. Fumantxu zen Txinako mandarin bat. Mandarina? Zu badakizu zer zen mandarin bat? Godaki zer den! Ea, zer den? Fruta bat naranja. Mandarina? Ez pentsa motel, ez. Mandarina zen, Txinako mandarina zen, Txinako errege bat. Eta fumantxu, Txinako errege bat zen. Eta liburu hori magikoa. Magikoa da? Aizu, irakurriko dugu eta agian magia ikasten ikasiko dugu, Magia gai! Ea,
zer jartzen duen. Ze polita. Ufa, leherre eginda nago. Geltokiko bazer guztiak harakatu ditut nire belarritakoen bila. Baina alperrik, ez ditut inon aurkitu. Aizue, zuek etzen dituzten ikusiko ezta? Ezakit misterio itzela da gero, Lehenik, nire belarritakoa desagertu dira. Ondoren txirri-mirri eta txiribitonen gauzak, eta galaxiren kaskoa. Deskuiduan, zuei zerbait falta zaizue? Ez, eskerrak. Zuek libratu zarete behintzat. Beno, zuek, Elbi eta Bobo. Ei, begira hori, begira. Nola egin zapi bakar bat hiru zapirekin? Ei, truko hori polita dirudi. Begira, a ber, zer jartzen duen. Begira, truko hori egiteko barita magiko bat behar da. Ea, barita magikoa hemen daukagu. Hemen utziko dugu barita magikoa. Eta gero, hiru zapi behar dira. Gorria, berdea eta horia. Ea, horia eta berdea. Horia eta berdea! Eta gero, poltsa magikoa. Poltsa magikoa. Eutxi mesedez, Hori da, eskerrik asko, osoregatik. Ez bota, erori dira. Ez dira, erori kontxozun bota dituzu. Berri dugu, Ea, hiru zapi. Ireki hoa, onde utzi, oso, horrela. Ez askatu, Bale? Gole. Ta... Mesedez, Bobo, zurekin ezin da zer egin, begira. Horrela egingo dugu. Hemen utziko dugu. Ea, gorria, berdea eta horia. Eta gero, begira, hemen jartzen du. Eta poltsa magikoa. Hori da, hemen dakagu poltsa magikoa. Ei, polita, fumantxu da zer. Begira, poltsa magikoa bi aldeetatik erakutsi. Ea, heldu, oso ondo. Eskatu mesedez. Ea, hemen ez dago ezer, eta hemen ez dago ezer. Eskerrik asko, oso legotik, eta orain. Sartu, poltsaren barruan, zapi gorria. Bobo, hartu zapi gorria. Ea, badaukazu zapi gorria, zer? Aizu, baina nahaztukin zea, zer koletakoa da? Berdea, utzi hemen. Gorria da! Jakina, gorria bestea da. Hartu gorria. Sartu hemen. Bera, gorria. Orain, sartu poltsaren barruan zapi horia. Ea, gogo, hartu, mesedez, zapi horia. Horia. Baukazu zapi horia. Nola? Berri, aizue, zer koloretako da? Berdea, utzi hemen, kontxo. Gerrea da. Jakina. Ea, horia hartu horia. Oso ondo. Eta sartu hemen. Horia. Horia. Eta orain, sartu poltsaren barruan zapi berdea. Ea, azkar, hartu zapi berdea. Berdea. Bobo, zer egiten ari zara, Aukeratzen. Baina aukeratzen zer, zaki berdea. Baina hori izango da, hartu kontxo. Berdea. Hori da, berdea. Dena barrura. Ei, Bobo. Mesez, atera. Bai, deno barrura, baina zu ez. Hori, berdea. Sartu hemen. Berdea, Bobo, hori da. Eta orain, hartu barita magikoa eta nahaztu. Hartu barita magikoa, hori da, eta ondo nahaztu, hori da. Ei, Bobo, nahikoa da. Hori da, utzi hemen. Eta orain, hitz magikoak ozenki esan. Nir, ñañarro, katxarro. Ea esan, nir, ñañarro, katxarro. Eta orain, zapi bakar bat egon behar da. Ez oraindik ez. Ez, ezan berriro. Nir, ñañarro, katxarro. Ez, elgi ez.
zerbaitek utxe egin du. Ohar bat, begira bai. Hitz magikoak zenbat eta jende gehiago esan, orduan eta hobeto. Ea, denok batera hitz magikoak esango ditugu, ea ba. Nir, ñañarro, kotxolo. Ea, begiratu. Oraindik ez, Elbi, oraindik ez. Ea, berriro. Nir, ñañarro, kotxolo. Ea, begiratu. Elbi, sonido gorgot. Ea, erakutsi. ¡Qué polita! Polita, utzimen, Fumantxuren poltsa magikoa. Zer, godago gillorik. Badago gillorik? Kontxo egia da. Eta zer da hori? Atera. Baina, hori zer da? Baina, nola da? Posible mesere. Zer da hori, bobo? Kontxa, hau da Fumantxuren poltsa magikoa. Utzi hemen, hau ez da poltsa magikoa, hau da urdaitegi ba. Agur, gero arte. Lasai, dena konpontiko da. Txirribir eta txiribitonek lapurra rapatuko dute. Ziur, Aurelia, ziur. Maitane, txoriburu, maitane. Ai, lapurra baino kerragoa zara, Ia bintzak gure ikaskinen izenak ondo ikasten dituzun, Ia, lehenengo finalerdian zein dakau, izena bizenak? Beñat Asensio. Beñat Asensio, haizu, baina zuri ze pelikula gustatzen zaizu gehien? Eraztunaren jauna. Eraztunaren jauna? Eta hori erderaz nola da? El Señor de los Anillos. Hola, igual hobeto ulertzen dugu ez da. Tira, oso ongi. Eta bigarren finalista zein da? Estíbaliz Regatos. Estíbaliz. Ia, Estíbaliz, zuri ze pelikula gustatzen zaizu gehien? Stuart Little. Haizu, eta ze belarretako politia dituzun, ez da? Bai, kontu zibili ze gaur hemen lapurketa pila badaude. Ea, gu hemen beldurtu horretik jakin dezagun nor dugun morrosko hau. Iñigo Erdozia. Entzun dut zinera joatei ikaragarri gustoko duzula. Bai. Eta ze pelikula gustatzen zaizkizu? El Señor de los Anillos, Harry Potter eta Stuart Little. Ederrak, eta nor dugu ikaskin polita hau? Jaione Ogeta. Eta kantatzea oso gustoko menduzu. Bai, zeintzu dira zure abeslari favoritoak? Nuria Fergo eta David Bisbal. Ara, modakoak, neska. Ondo da, lau parterak ezagutu ditugu, eta datorrela gure tren maitea. Guk ere gure hartuko dugu, eta Beñatekin hasiko gara, bai, Beñat, prest? Hartu zure lekua, eta ia indarroi, animo! Haupa, Beñat! Ia kuterioi! Bat, osongi, bi, ederki! Ui, iru, lau, ikarri, bost, sei! Osongi, Beñat, osongi! Tira, ikusi duzu, Beñat ederki aritu da, 6 hartu ditu eta orain Estibalezen txanda da, beraz, hartu lekua, eta ia punteria gai, animo Estibaliz! Haupa, Estibaliz! Lehenengo finalerdia holaxe geratu da, Beñatek 6 hartu ditu eta Estibalizek berriz 3, beraz, lehenengo finalista Beñat dugu, zoriona biei, oso ondo egin duzu eta eseri momentu baten guk bigarren finalerdiari ekin behar dioguta. Eta orain Iñigo eta Jaionaren txanda, zorte hon bikote! Ia, Iñigorekin hasiko gara, bai, hartu zure lekua, eta animo Iñigo, venga! Haupa mote! Bat! Bi! Iru, izugarri Iñigo! Lau! Ui bai! Ui! Bost!
bost hartu ditu eta orain Jaioneren txanda da. Animo, Jaione! Eman gogor! Ba! Oin bai! Ui, ia! Bi! Iru! Animo, Jaione! Ondo zuaz eta! Oso ongi, Jaione! Bigarren finalerdia alaxe geratu da, Inigo bost hartu ditu eta Jaione berriz 3, beraz, gure bigarren finalista Inigo dugu, zorionak lauei, oso ongi egin duzu eta batzen berriro gure lekuetan jartzera, eta errepaso txiki bat egingo dugu. Lehenengo finalerdia alaxe geratu da, Beñatek 6 hartu ditu eta Estibalizek berriz 3, beraz, Estibaliz kamiseta polita zuretzako, ez zara etxera eskutsi joango, eta orain bai, gure lehenengo finalista, Beñat dugu, zorionak! Oso ongi! Hori da, eta bigarren finalerdian Jaionek 3 ikatz pusketa sartu ditu, eta kamiset eramango du opari, zergatik Inigok 5 ikatz pusketa sartu dituelako, eta gure final handia jokatuko du. Zorionak, model! Lagunok badakizue txirrinda bat jokoan dagoela, irrikitan zaudete ikusteko? Zein egira hasiko duen? Bai ez da, minutu gutxi barru hementxe gaude, Gero arte, Juan, gero arte! Adiskideok, gaizkilez zitala suertatu zaigun parean. Zitala! Zintxan baino kerragoa, Ni baino gaiztoa, ni nau gaiztoa, Ni bihurria nau, saldegia gaiztoa naiz ni. Bihurria, salaua, graxosoa, baina zintzoa. Ez duzue sinetxiko, baina pare bat minutu izango dira, nire zilarrezko erloju dotorea desagertu zaidela konturatu nahizela. Ez da, hau, lortxagarria da. Menaz, hori iztu gexen, Nini, desagertu zaidak, nire superpurrustofono berria. Ez du zertarako balio, baina nire gustatu iten zait, Zer? Ire makaino kazuela ere? Aizu. Hori ere desagertu bada, ia ezer gabe utzi gaituzte orduan? Tira, eskerrak gauza bat behintzat ondo gorde dugu. Gure mukizapia! Hori bai, mukizapi, zuri-zuria! Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Bailazo aldrebesena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita bihurri, onelako adamirri, txiribitonekin beti, builanka elkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen bat dugun, berak apurtu. Gozo zenan nahi bat dugun, berak okertu. Inongo gerrasirik ez du, guztiak lokartzen ditu. Inork nahi badu aspertu, txirririt deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor, ez taspertuko. Zapi zuri honek
Izuri honekin jolasten gera. Lehenengo finalista, Beñat Asensio dugu. Berak, harina, fandangoa, agurra, ezpata dantza eta beste 11 dazkizki dantzatzen. Eta gainera, Eraztunen jauna edo El Señor de los Anillos filmea ikaragarri gustatzen zaio. Aiztue, eta bigarren parteira, Iñigo Erbazti arte dugu. Zeina gustatzen zaiola kontatu digu, matematiketan trebea omen da. Oporretara, Marbellara joaten da eta bere amagurtu nahi du. Beraz, txalo bat gure partairentzat. Animo! Nor falta zaigu da hemen? Felipe, nora bil! Badator, poliki. Eta, Beñat, zure txanda da, beraz hartu lekua. Eta animo, lehen bezalaxa, aurrera! Haupa gode! Bat, osongi! Bi! Hiru, izugarri Beñat! Eta orain Iñigoren txanda da. Beraz, Iñigo. Zorte hon, Iñigo. Hartu zure lekua eta nahi duzunean, animo! Haupa gode! Sartu eta orain guatzen danak aurrera, errepasu txiki bat egingo dugu. Ia ba, finala horre ase geratu da. Beñatek 6 hartu ditu eta Iñigo berriz 3. Beraz, Iñigorentzat orain ekarriko duten motxila polita. Aguropariak, Aizue, motxila paregabea Iñigorentzat. Eta txalo handia. Noski! Haupa motel. Eta gure gaurko garailearentzat bizikleta ederrau txalo bero bat. Tira lagunon guba guaz. Ia ez diguten ezer lapurtzen, ondo gorde gauzak, Itxaron segundu bat, ni bere alaxenoa. Agur. Joan. Izan ere. Markeli taldeko nire lagunekin ez egin behar du. 80 kaja bidali dituzte tren geltokira munduan barna gure tren magikoan bidaiatzeko. Ea ze kontatzen duten. Ea... 80 kaja. Non sartu gotitu. Ea... Alda norbait, zer duzue? Zer gertatzen? Kolpe perfektua izan da! Hemen dago, txilibitu bedenkatua. Orain, tren txoriflauta hori nirea izango da eta bidaia harrigarria prestatuko dut. Badakizuen ora? Siberiara! Eta badakizuen hortzuk izango diren nire lehenengo bidaiariak? Bai! Txirrimirri eta txiribiton. Siberiako tundran opor luzeak pasako dituzte. Bai horixe! Agur! Txirrimirri eta txiribiton! Dena ilundu da bat batean. Zer? Txilibitua? Nunda txilibitua? Felipe lapurtuko digute. Eta ezin izango ditut Markineko lagunak eta euren 80 kajak inor eraman. Jolika jalin, haze triskantza!
Erne Euskal Herria. Gau, hemen, Irungo Amaia Antzokian, gurekin munduko bi pertsonarik aberatsenak izango ditugu. Bi persona aberatsenak. Mirriski kontea eta Txiribombona kontesa. Pertsona horiek Euskal Herria ezagutzera etorri dira, baina horrekin batera erakutsi nahi digute euren altxorrik preziatuena. Txiribombona kontesaren urrezko domina, munduko bitxirik garestiena eta famatuena. Zer? Lapur maltzur hori hemen nonbai da bilela somatu duzu ez, da? Zaudete lasai. Gero, zuek uste baino lehenago harrapatuko duguta, eta orduan hasiko dira komeriak. Badakizue gauza bat, 3 astronauta horiek kategoriazko babaloreak dira. Siberiara bidaliko ditut, eta bide batez, aberaztu egingo naiz, oporretan etorri diren bi aberatz kaskajoien kontura. Ixi! Ondo lo egin Kurrupipi kondea eta Butanovski kondesa. Txiribombona kontesa, txokolate pixka bat hartuko dinago. Bai, ideia mundiala izan du, sari novela mereze dinat. Mademoiselle? Txiribombona kontesa, zu bezalako senyora batek ezin din horrelakorik egin. Hori, txiribiton basurde euskaldenaren kontuak ditun. Guk aristokratikok katilutik edaten dinagu. Katilutik! Amonio, eta gainera oraindik galletak eta kroasanak eta madalenak falta ditun. Ja. Camarero! Camarero, Txiribombona kontesa, tristesagok. Sikira, katilo bustitzeko galleta batzuk ekarri izan baitu, edo. Natilaskoak, marrubi pixka batekin eta krema aukitxu batekin. Txirri? Ni naiz Txirri, kontxo. Ni kamareroa naiz. Ja, kontuan izan zazue disimulatu egin behar dugula. Kontesa hori engainatu egin behar dugu zera tipo hori. Armak ekarri aldituzue? Senyora, horrekin ez dinagu inor beldurtuko. Nik ekarri dinat benetako arma xitala. Iruditzen? Mirri
Txiribito, nahikoa da, aski da. Kontxo, disimulatu ezazue. Zuek etzaret, zuek, Karpatoetatik etorritako jaun eta andere kontesa handiak zerate. Ez zerate bandido zital batzuk. Ulertzen? Mademoiselle, hilenengo. Tira, kontuan izan, urrezko domina honen ondorioz gure gana erakarri behar dugula lapur hori. Ulertzen? Ale, utzi hori gure kontura eta segi gaietak berehala ekartzera, Gaietak eta madalenak eta kroasenak. Disimulatu. Txiribonbon handireño, txokolatea ez dinago hartuko, nik agindu arte. Badakin, ez da agintzeagatik, baina badakin medikoak zer esan duen, Ire Xabel inguruko Michelin horiek kentzeko ordua dela, Kanpora txokolatea, txiribonbona, kanpora txokolatea. Txiribonbona, baina saldakin zizaten egin, Ez usteko... Ikusten? Txiribonbona. Norbait korrika atera dela iruditu zait. Zuek ere ikusi alduzu, Bai? Aizu eta deskuiduan etzen lapurra izango ba. Eta zuek biok zer? Motorren aurrean izan duzuen lapurra eta etzerat enteratu? Zertzinaten, lotan ala? Beste... Ni listo nengoan, Listo nengoan guztiz, Mira, Hementxe, pres! Horixe, pres! Kamadero, majadero! Oh, mirrito! Baina disimulatu ezazue, baina zuek astakino alenak zarete, ez duzue zertarako balio. Honela jarraitu ezkero, iruletik harrika botako gaituzte. Ziriko nadi, mesedez, Eta lapur horrek ikusten baikide tonto planta hori, korreka joango dukigez, barrizka amesketaraino. Hala, utzi gaita. Zuek, xagu erren bat ere etzelutek ez due bio karrapatuko. Txiribonbon handireño. Bambolia. Emaidan eskua, mesedez. Itxura dira. Emateko eskua zerra dizaz. Zertarako izango da. Horrela, lapur horrek ikusten bagaitin, pentsatuko di nobio bagarela. Ez dinago esan lortuko? Alla, cuidaos. Beintza Siria sartuko zion nagu, eta horrela iztungurekin sartuko, ekatzan esku ederrorin. Mua! Txiribiton, badorio, urrezko domina galdu duk? Ui, gure sasikamare horrek jakiten duenean, urrezko domina galdu dugula, ostiko batez, irunetik indarainara jo, jaliko haitik. Edo deskuiatzen balin baiz, baioina ariaino. Ezin dut sinetxi, egia alda, urrezko domina desagertu zaizuela? Opinaz, bai, zera, dira batean izan da, argia ilundu inda, joan inda, eta, desagertu induk domina. Zaudete isilik, ez dut gehiago txorakiri gehiago entzun nahi eta. Aizue, kasualitatez ez da lapur hori mai horren azpian eta baldakizuen orden. Noski, kakusain maltzurra! Txiribiton, tira, neutralizatu ezazue mai ibildari hori, birri pizkor! Gelditzeko, kontxo! Bai. Hoxe. Horixe! Orain ikusiko du tximaluzen azkagarri honek zer denona.
garbitu egingo dugu. Adiskideok, iritsi da justiziaren ordua. Ies egin aldute, 3 astronauta pabalore hori. Ez moteles! Artillero, dale fuego! Haupa lagunok, aizue, ikusi dituzue txirrimirri eta txiribiton. Eta nondik alde egin dute? Auskalo, non sartu diren. Aizue, Pepitxo ere desagertu da, Elbi ez dut inon aurkitu. Bakarrik nago geltokian, ai ama, gauzak desagertzea larria da, baina lagunik gabe geratzea ekatonbea. Maitane, ze ordu dugu, ze ordu da? Eskerrak agertu zareten. Ara, ia irteteko ordua da. Hauxe, Josap txilituan, bizkore, garez gabiltzako indiketa. Agertuko te da, Felipe. Ja. Azalduko te da nire lokomotora kutxuna. Aizu, baina zer gertatzen da? Non dago Felipe? Adarraietzen ari zarete? Benetan ezakizuela non dagoen gure trena? Alaxe da, Maitane, alaxe da. Intxortako deabru nazkagarri horrek izkutatu du eta ondo izkutatu gainera. Baina, zorionez lortu dugu Pepitxoren txilibitua berriz ere birreskuratzea. Eta pentsatzen dugu, txilibitu hori jo eta Felipek entzuten badu, akaso martxan jarrita etorri egingo dela. Agian, bai, baina agian ez. Baina ez, Josap txilitua Pepino, jopelas, hori duk eta Felipe etorriko den edo jakiteko aukera bakarra. Jopelas, Bolio, txilibitua jotzen ere ez dakikita. Begira nola iten den. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Eta giro, sopas en caldero, crían hijos gordos como mocordos. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aza olio, gozoa harto beroagaz jateko. Aza olio, gozoa harto beroagaz jateko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aza olio, gozoa harto beroagaz jateko. Aza olio, gozoa harto beroagaz jateko. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai.